Tarte hau Tolosako Udalak babesten du. Bueno, arratsalde on guztioi. Gaur idazkaria Begoña Garmendia ez dago, gaixorik dagoelako. Beraz, Antton izango dugu bere eginkizuna betetzen. Iñigo zinegotzia baita ere, bueno, ezin du etorri lanian daolako, beste guztiak hemen gaude, beraz Antton nahi duzunean hasi egingo gea. 2019ko urtarrilaren 17ko aparteko osoko bilkurakoa eta 2019ko urtarrilaren 29ko ohiko osoko bilkurakoa. Ez dakit zerbait daukatzen esateko? Ez? Listo, onartutzat ematen dira. Bigarren puntua. Onartzea Tolosako Udal Musika Banda kontratatzeko zerbitzu kontratua esleitzeko jardunbidea. Publizitaterik gabeko prozedura negoziatuaren bitartez eta lizitazioari hasiera ematea. Bai, gaur hartzen dugun erabakia da lizitazioa martxan jartzea. Onartzen diren puntuak dira lehenengoa, Tolosako Udal Musika Banda kontratatzeko zerbitzu kontratuaren espedientea onartzea, publizitaterik gabeko prozedura negoziatu bitartez. Hori horrela izateko legezko oinarriak aurrekarian dituzue. Bigarrenik, lizitazioko oinarrizko aurrekontua onartzea, 147.000 euro urtean, beraz 25 urtetan, 3.675.000 euro beza salbuetsita. Hirugarrena epea, lehen aipatu dut, 25 urtekoa izango da, 2019ko urtarrilean batean hasiz eta 2043 urteko abenduaren 31 bitartean. Noski, esleipendunari inolako kontratu betebeharrik ezingo zaio eskatu ariketa kontratua formalizatu arte. Laugarrena da kontratua gauzatzeko erabiliko diren administrazio baldintza zehatzen agiria eta preskripzio teknikoen oinarria onartzea. Bosgarrena, kontratazio jardunbideari hasiera ematea eta dagokion iragarkia argitaratzea DUEn edo Europar Batasuneko aldizkari ofizialean, baita ere Tolosako Udaleko kontratatzailearen profilean, eta lizitatzaileak bere proposamenak egiteko 20 egun naturaleko epea izango dute. Eta seigarrena, osoko bilkurak kontratazio espedientea onartzea eta lizitazio prozedura hasi ondoren Tolosako Udaleko alkate udalburuari eskuordetzea kontratazio organo gisa dituen eskumenak, hau da, eskumen horiek lizitazio eta esleipen prozedurari eta kontratuaren egikaritzeari dagozkio. Azkenik zazpigarrena izango da erabaki horiek kontu hartzailetza departamentuari jakinaraztea. Cristian, hor. Bai, bueno, gaur hona dakarkigun, beste pauso bat kostatzen ari zaigu, pixka bat mantxo goaz, baina emateu azkenen pixkanaka ikusten ari gela ja, ez, helburua eta, bueno, bandako jendeare, bueno, pixkat bere eskaerak eta hemen daude gordeta, eta, bueno, a ber, lehenbailehen, a ber, legislatura bukatu aurretikan, ja bukatzen dugun bandan asuntoarekin, eta listo, lotuta uzte dugu hurrengo urteetako, 25 urteetako, besterik ez. Bai, bueno, nik egia esan 2018garren urtea gogoratuko dut Tolosako Musika Banda eta Tolosako Udalen arteko harremanetan, harremana finkatzeko genituen zailtasuna gainditzeko urtea bezala. Horrela gogoratuko dut. Kontutan izan da bai udal ordezkariak, bai Tolosako Musika Bandak ere harreman jarraitua izatea nahi zuela. Bere jarduna herrikoia eta tolosarra delako, gaur egungo ordenamentu juridikoak ez zuten, esate zuen ez zela formula egokia diru laguntza bitartez izatea harreman hori, beraz, eta horregatik abenduaren hasieran udalak aho batez aitortu zuen Tolosako Musika Bandaren berariazko zerbitzu publikoa, beraz, hemendik aurrera Tolosako Udal Musika Banda bat dugula, esan dezakegu, ez? Tolosako Musika Banda eta udalaren arteko harreman hori horrela izateko, gaur ja prozedura martxan jartzen da, eta ez da lehenengo aldia esaten detena, baina bai balioan jarriko nahiko nuke Tolosako Musika Bandako, Udal Musika Bandako kideak izan duten jarrera eta bereziki izan duten inplikazioa gai korapilatsu honi irtenbidea emateko garaian. Beraz, Antton, bozketara pasako ginen. Vale. Aldeko botoak? Vale, aho batez orduan. Hirugarren puntua. Zerbitzuak eman edo udal jarduerak burutzeagatiko prezio publikoen ordenantza fiskalaren aldaketa, hasierako onarpena. Gabon, bueno, kasu honetan hirugarren puntun, Anttonek esan duen bezala, egiten duguna da, prezio publiko baten aldaketa egin, kasu honetan Merkataritza Feriak eta Turismo Departamentutik jaso genuen hurrengo eskaera, eta hemen egingo duguna izango dira, edo proposatzen dituguna dira bi aldaketa egitea. Alde batetik, gaur egun ordenantza fiskaletan azaltzen zaigun prezio publikoaren atalaren barruan txuleta festaren, tiketaren prezioa igotzea 45 eurotik 50 eurotara, eta beste alde batetik baita ere, eskatzen dana da aldatzea ja txuleta festaren izena, jartzea haragi, izatea, zeren gaur egun, ekitaldia edo, egiten duguna desberdina da. Kasu honetan orduan proposatzen dana da prezioa igotzea 5 euro eta, arrazoi nagusiena izango zan azkeneko hamarkada hontan ez duela inongo igoerarik jaso eta pixka ja antolamentuaren gastuak baita ere handiagotzen zijoazten. Aldeko botoa emango dugu, baina iruditzen zaigu pixkana haragi festaren prezio publikoak hurbildu beharko lukeela duen benetako kostura. Ez dakit igual urtetako plan bat egin beharko litzake horretarako. Bale, aldeko botuak, aho batez orduan onartzen da. Laugarren puntua. Eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren ordenantza fiskalaren aldaketa, hasierako onarpena. Kasu hontan da guk, gure artean behar baldin bada ezagutzen duguna da IZioa bezala, eta da ordaintzen dugun, impostu bat edo, gauza bat obrak egite ditugunen. Kasu hontan, hirigintza departamentutik bi eskaera jaso genituen, eta, joan den astean ospatu izan genuen edo bildu egin ginen ogasun batzordean, eta eztabaidatu ondoren egin zian bi proposta, guk, ekartzen duguna da hemen, baieztatzea hola posible baldin bada, 10. artikuluan hurrengo bi puntu hauek eranstea. Alde batetik izango zan laugarren puntu bezala 10. artikuluaren barruan, hurrengoa, 85%eko hobaria izango dute babes ofizialeko etxebizitzetarako duen oin berriko obrek, bai araubide orokorreko etxebizitzetarako direnek, bai araubide bereziko edo etxe sozialetarako direnek. Beti ere zuzeneko sustapen publikoak badira edo edozein administrazio publikoaren mendeko sozietateek sustatutakoak badira. Izendapena udal batzarrak arautu beharko du eta sujeto pasiboak eskatuta erabakiko da batzarkideen gehiengo solairen aldeko botoekin. Hemen aplikatzen ari garena da uztailaren 5eko 11/1989 foru arauak non bere 9. artikuluaren xedatutakoaren uste diguna da hobaria izatea 95%ekoa eta hoi da guk aplikatu duguna handiena. Eta gero baita ere eskatzen duguna edo gustatuko zaiguna izango zan bosgarren puntu bezala eranstea hurrengoa. Izango zan, udalak onartua duen hiri antolamentuko plan orokorreko ondare katalogatuaren barnean, udalerriko hirigintza ondarean barne hartzen diren ondasun eta elementuen zerrendak egindako eraikuntza instalazio eta obrak edota udalez gaindiko administrazio eskudunek Euskal Kultur ondareari buruzko 7/1990 legearen arabeko babestutako ondasun eta elementuen zerrendan agertzen diren eraikinetan egindako obrak kasu hontan 60%ko hobaria. Hemen ere izendapena udal batzarrak arautu beharko du eta sujeto pasiboa eskatuta erabakiko da batzarkideen gehiengo solairuen aldeko botoekin. Eta azkena, 10. artikuloa errepasatu genuenean, ikusi genuena zan, gaur egun indarrean dauden, ordenantza fiskaletan ikusi genituen zeudela lau bat akats, batzutan zan erderaz jarrita zeona edo gaztelaniaz jarrita zeona ez zegoela euskeraz jarrita, edo euskeraz baita ere igual bat gauza batzuk jarrita erderaz ez ziela azaltzen, eta orduan ere baita ere gustatuko zaiguna zan aprobetxatu eta ia ordenantza fiskalak, beste puntu, bi puntu erantsi behar baldin badegu, beste lau puntu horiek ere, zuzen jartzea, eta lau puntu horiek dira, diktamenean azaltzen dienak. Hau da gure proposamena. Bai, diktamenean bi proposamen daude, eskatu da proposamenak banaka bozkatzea, baina defentsa egingo dugu eta gero bozkatu. Cristian, Iñaki. Bueno, bi kontu zeharo desberdin, edo hiru kontu zeharo desberdin plantatzen du udal gobernuak. Eta, bueno, lehenbizi esan behar dela, da pixka bat, azkar eta bote prontoan etorri dela. Guk honen berri izan genuen ogasun batzordea ospatzeko momentu berean entregatu zitzaigun dokumentazioa bai kontu batei buruz eta bai bestei buruz, eta ez zaigu hori egokia iruditzen. Eta ez dakit legezkoa den, ze ez ote dan 48 ordu lehenago dokumentazioa bidaldu behar. Aparte, baina nik uste dut praktika horiek ez direla onartzekoak eta horri buruz, gobernuak egin beharko lukeela. Gogoeta batzordeetan entregatzen den duen dokumentazioa garaiz entregatzeko, eta ez hain bezala bi gauza importanteen inguruan azken momentutan bote prontoa gure iritzia eman behar izatea batzordean. Hiru puntu daudela desberdin esan dut, bi moduta bi botazioan sartuko dugu, guk konponketa teknikoekin ez daukagu bate arazorik, beharrezkoak dira, homogeneotasuna eman behar zaio eta koherentzia testuari, hor ez dago arazorik, eta bestea da, bata, Visesaren eskariz, araubide orokorreko eta bereziko etxebizitzen sustapenean, IZIOren hobari hori ematea. Horri buruz izan genuen eztabaida pixka bat, batzordean, bazegoelako kontraesanean lehenagotik udaletxean aplikatzen zen irizpide batekin, araubide berezikoei %100ean salbuesten zitzaien, eta proposamena zan araubide arruntekoei %95ean. Orduan ez zegoen, zehar, gure hartu ginen, EH Bildu hartu zen, arazo horretaz, proposatu genuen biak berdin behar zuela izan, ekinbide ofizialeko eta babes ofizialeko etxeak baldin badira biak trataera bera behar zuela, hola erabaki zuen batzordean, eta guk horren aldeko botoa emango du, iruditzen zaigulako etxebizitza, babestua, sustatzea udalaren betebeharretako bat dela. Beste kontuari buruz galderak sortzen zaizkigu. Hain zuzen ere, Tolosako 57 eraikini edo elementuei dagokien, erabaki bat, eta klase askotako elementuak daude. Badaude, esaterako zezen plaza dago bertan, Arase Paper fabrika, Urkizuko iturria, ez dakit zenbat baserri, hau da, klase askotako eta pelaje askotako elementuak dira, eta bat batean jartzen zaigu mahai gainean, horietan egiten diren obretan %60ko hobaria eman behar zaiela, ez da? Orduan galdera da, hau zer da? Kafe frontoikoaren lehiaketaren kontura? Eta horrela baldin bada bi galdera, hau ze izan da, udalaren ekimenez edo lehiaketara aurkez litezkeen batzuen eskaera. Eta hori da nahiko genukeen erantzutea nahiko genituzkeen galderak aurrera jarraitu baino lehenago. Alde batetik igual aipatu izan dituzun gauza kontutan harturik, ogasun batzordean bertan, komentatu izan genuen eta barkamena eskatu genuen nolabait, entregatu ez genuelako garaiz dokumentazioa. Nik uste daramagula ia laster hemendik 4 urte, ogasun batzordean hilabetero egiten da, ogasun batzordeko bat, eta ez dut uste, nik uste kontatuko nituzkela eskuko behatzekin noiz ez dugun, garaiz entregatu dokumentazioa. Gero gaina, egun hortan, barkamena eskatu genuen, zeren arrazoi osoa zenuen. Bigarrena aipatu duzunarekin, Visesakoa nolabait zen, nola aklaratzen gea dena zertaz hitz egiten ari gean, kontatu dizuen gertatutakoa eta hola da. Hori hor ez daukagu hor ezer esateik. Eta hirugarrenarekin esaten duzunen, ematen dugun edo jartzen ari gean, edo kasu hontan eskatzen duguna, ordenantza fiskaletan azaltzea %60ko, hobaria, hor, ikusten dana da alde batetik plan orokorrean daudela baita ere hainbat, katalogatuta dauden ondare bezala, horrez aparte baita ere gaur egun baita ere alde zaharreko eremu batzuk baita ere babestuta daude eta daukate %60ko, hobaria, ordaintzen dutena da 2%, IZIOa edo zein obra egiteko honen. Guk ikusten genuena zan, justiziazko gauza bat zala baita ere beste hainbat eremu eta beste hainbat eraikuntza baita ere herri barrun dauden haien barne adibidez frontoia edo baita ere esan duzun bezala zezen plaza eta baita ere landa eremuko beste hainbat, baserri eta baita ere hainbat, eremu, eta ikusten zitzaiguna edo uste genuen zala justiziazkoa. Gero beste alde batetik baita ere egin duguna izan da ez bakarrik. Tolosan daukagun ondasun katalogora baita ere ireki duguna da, Diputazio eta Euskal Jaurlaritza ditudan katalogotan baita ere hainbat eraikuntza daudela Tolosan han ikusita daudenak eta hemen ez ditugunak ikusita, baita ere babes hori edukitzeko, denak hola nolabait aurkitzeko baita ere plano berdinetan. Esaten dezunen aber hori daola lotuta frontoiarekin, edo aber udalaren ekimenaz da, edo norbaitetik, edo ez dakit nondik ateata, udalaren ekimena bada. Horrekin laguntzen baldin badegu baita ere frontoia aurrera ateratzea, horretaz gaude hemen, ez? Gauzak herri hontan, gauzak aurrera ateratzeko, laguntzeko. Ez, eskerrik asko informazioagatik, Begoña. Gure inpresioa da, hau korrika eta pasataka egiten ari dela. Hemen dauden 57 elementu hauek tentuz eta poliki aztertu behar dela, ezin dela astebetean tita batean, holako erabakiak hartzen. Gure susmoa da, kafe frontoian aurkez litezkeen balizko lizitatzailearen baten eskaera egon litekeela horren atzean. Susmoa da, igual oker nago, eta egon litekeela, edo egon litekeela udaren jarrera nolabait aktibitate komertzial bat laguntzekoren aldetik, eta ez zaigu iruditzen holako erabakiak hartu daitezkene tita batean, eta kasu puntual batetik kasu orokor bat egin, eta iruditzen zaigu kasu puntual batetik kasu orokor bat egiten ari dela. Eta honek, behar duela azterketa lasaiagoa, ikusi zeintzuk diren elementuak, zer eragiten dio, ze hemen baserriak daude. Orduan, pentsatzen dut, baserri horretan etxebizitza edo ze konpondu badute, trataera bera izan beharko lukeela, eta abar, eta abar. Baina hemen, baina beste batzuk iturri bat da. Eta iturri bat baino gehiago dago. Osea, honek behar du azterketa lasaia, eta ez bote prontokoa, astebetean jarri eta astebetean erabaki. Orduan gure eskaera da mahaian gainean gelditzea. Kontrako botoa emateak behartuta izango gara. Azken aldi honetan susmo asko izaten ari zarete zuek, susmo asko. Nik uste dut, Begoñak bastante argi erantzun dula. Errazbideak eskatzen ari direla, frontoian lizitazioan parte, edo informazioa bila etorri diran personak, egia da, eta zentzu honetako eskabideak egon direla. Hala ere, ez da planteatzen, eta hori da, nik uste dut, zuek, zuen, komila arteko akusazio, tapatu hori egin nahi duzuten, egin nahi duzutena orain, ad hoc, ez da planteatzen laguntza bat ad hoc, frontoi kafetegirako, baizik eta kultur eta ondare babesa duen eraikin guztietarako. Bai, udal ondare katalogoan daudenak, baita ere, udalaz gaindiko administrazioetan, euskal kultur ondarearen legeak babestutako horietan. Eta hor dago zerrenda bat, ez dut ulertu oso ondo klase askotako pelajeak, ez dakit zer esan duzun, dira eraikinak, iturriak, baserriak, eta izango dute orain arte alde zaharreko babestutako eraikinak izan duten trataera berdina. Beraz, orain arte bazan egoera bat diskriminatorioa zana, eta hemendik aurrera babes berdina duten eraikinak izango dute trataera berdina. Orduan, bozketara pasako gineke. Gu, ez dugu esaten gu kontra gaudenik hori babestearena. Eskatzen duguna da, honek denbora behar duela. Eta ezin dela astebetean papera jarri mahai gainean eta astebetean erabaki hartu behar du. Honek behar du beste azterketa bat. Beste gauza batzuekin beste patxada bat hartzen da eta honekin ez dago patxadarik. Hori da guk esaten duguna, eta horrek eskatzen dugu. Eta ez dugu akusazioa egiten. Konstatazio bat, joan den astean gau zortzi, eta goizeko 11etan, ogasun batzordean eman zitzaigun paper hau, handik 20 minutura erabaki bat ahaztu behar izan genuen, abstenitu egin ginen, gure kezkak azaldu genituen orduan, eta astebete geroago hementxe osoko batzordean, osoko bilkuran dago. Ez zait iruditzen, hemen 57 elementu desberdin eragiten dien erabaki bat, egon liteke, eta onar dezakegu egon litekeela, nolabait, kontraesan bat parte zaharrean aplikatzen diren irizpideekin. Baina holako irizpide potoloa, hau da, 57 elementu desberdin eragiten diren irizpide potolo bat aldatzea astebetean, iruditzen zaigu presa, supersonikoa jartzea, holako supersonia behar ez duen kontu bati. Hori da besterik esaten dugu, ez dugu inor ezertaz akusatu. Ez, zuei presa supersonikoa iruditzen zaizuen bezala, guri iruditzen zaigu erabateko koherentzia duen proposamen bat, eta berriz errepikatuko dut, lehenago, nolabait diskriminazio bat bazeona edo trataera ezberdineko kontua, eta orain zabaltzen dana herri guztira. Beraz, bai. Nik barkatuko diazue. Barkatu. Baino zerrenda hontan dago eraikin bat, momentu hontan, Lehiaketa publiko bat dona ustiatzeko, ustiapen pribatu bat, nun bertan parte hartu behar duten, hartuko duten edo hartu dezaketen ustiatzaileak, zenbaki batzuk ateratzen ari dira. Rentabilidade ekonomikoa ateratzeko. Rentabilidade ekonomiko hori ateratzeko zenbaki horietan, erabaki honek zuzen-zuzenean eragiten du. Azken finen, gehiago gutxigo, Ainhoak kontu hartzailetik esango liguke, baino, más menos izango litzake 60.000 bat euro, uste dut, buruz egiten dut, izioan %60ko rebaja bat, milioi eta pikuko proiektu bat, %60, 61.000 euro, lizitatzaile pribatu horri aurreztea eta udalak ondorioz ez jasotzea. Tolosar guztiok, zeina diru hori erabili dezakegun gero, bestelako gauz behar eta tolosarrei laguntzeko. Bat, ez zait egokia iruditzen martxan dagoen lizitazio bati eragiten dion neurrian holako erabaki bat orain hartzea. Lizitazioa otsailak martxoaren 15ean amaitzen denean. Eta nei barkatuko jazue. Baina nik udal gobernuko pertsona bat deitu ninduen esanez hau kafe frontoiangatikan ematen zala, eta sentitzen dut, baina esan beharra daukat. Orduan, agian Iñakik ez du esan, nik esaten dut, nei deitu ninduen pertsona batek. Orduan, holako eskaera bat, pertsona batek, enpresa batek egitea zilegi da. Ez zaitena zilegi iruditzen da momentu hontan lizitazioa martxan dagoela hona ekartzea. Iruditzen zaitelako erabaki bat holakoa patxadaz, soseguz hartu behar dela, eta ez, oraindikan ez dakigunean aurkeztuko dian, ez dian aurkeztuko, zenbat aurkeztuko dian edo ez, haietako batek, mahai gainean jarri duen eskaera bat izateagatik. Orduan, erabaki hau hartzen baldin bada, ez naizela sartuko egokia dan edo ez dan egokia, lehiaketa hau ebatzi bitartean ez da hartu behar. Uste dut gardentasunaren izenean. Eta guk horregatikan planteatzen genuen mahai gainean uztea. Ez da beste ezer, baina iruditzen zaigu gardentasunaren izenean hau ez dela orain hartu behar dan erabaki bat. Bai, bueno, berriz errepikatu dut, Ze leheno esan dut, pertsona batek deitu zizun, eta bueno, oso ondo, ez dakit, konversazio pribatuak plenoan esan behar dituzuen orain, ondo dago, ez daukagu bat ere eragozpenik. Erraz bideak ematen direla, horrela zentzu honetako eskabideak egon direlako. Eta hala ere, ez dala neurri bat ad hoc frontoi kafetegirako, baizik eta babestuta dauden ondare guztietarako. Lehen bazeola trataera ezberdin bat, eta hemendik aurrera ez dala izango. Hortik aurrera eta lizitazioaren inguruan egin duzun puntualizazio hortan, egia da martxoaren erdialdean amaitzen dela lizitazioa, frontoiko lizitazioan aurkezten diren esleipendunak izioaren 5%arekin aurkeztu beharko dute bere bideragarritasun plana. Ze martxoa 15a baino lehenago ez da erabaki hau zehatuko. Beraz, erabaki honek izango duen gerorako eragina jakinaraziko da, publikoa izango da, egon litezkeen lizitatzaile guztiak jakingo dute inolako diskriminazio egoerarik sortu gabe. Baino, beraien aurrekontu edo viabilidade plana 5%arekin aurkeztuko dute, 5%arekin, hau da, esan dezagun 60.000 euro horiek gehiago jarriz viable izango da, ondorioz, guk onartzen ari geana da 60.000 euro edo 70 X, dana dalakoa, baino más menos hortan, gero kondonatzea. Hau da, beraiek lizitoa dan onura pribatu hoi aurkeztuko duten viabilidade plan hortan, aurreikusiko dituzte 60.000 euro horiek ordaintzea udalari, eta gero bueltan jasoko dituzte, ordenantza honen aldaketa behin betikoa dan neurrian, eskatuko dutelako egokitze bat. Bai, porque Prozedura ez da horrela izango, hau da, momentu honetan behin behineko moduan onartuko da, printzipioz, gero argitaratuko da, egongo da denbora batean, eta gero behin betiko moduan. Baina, kasu zehatz batean aplikatzeko berriro osoko bilkurak onartu behar du justu kasu horretarako. Baina hau da bakarrik aterki bat, udal, bueno, edo babesa, behar duten, bai, baina gero egingo da berriro, bueno, berriro, edo zehaztuko da, justu kasu honetan, eda bakoitzak, aukera izango du esateko, bueno, nahi duena, baina momentu horretan. Ez dakit, hau eskatzeko lizentziarekin batera eskatu behar dute. Bai, bueno, baina esan nahi dut bakoitzak hartuko du bere erabakia daukan iritziaren arabera eta bere arrazoiak emanez, orain bezala, ahaztu gabe kontzesio administratibo bat dala, ez dala zea pribatu bat, eta beste hainbat adierazle, eta tokatzen danean, zatuko dugu, orain hartzen den erabakia da babesa duten horiei, trataera berdina ematea, Tolosako udalerri guztian. Zer esan? Juridiko bat, hau da, bidea irekitzea. Bidea irekitzea, hurrengo pausoa eman ahal izateko. Bueno, Bai? bai, baina beste prozedura guztia bezalaxe. Baina ez esan orokorra dala, baizik eta Bai, oso bai, zehaztuta ez, dago hau gauza orokorra bati. da, hau orokorra da. Bai, hori orokorra da, baina ekartzen duzue oso gauza zehatz bati erantzun nahi diozuelako, Bueno, baina, a ber. batek egin duelako eskaera bat. Bueno, ba, nahi ez, guri ez zaigu iruditzen, Bueno, baina ya está, ya está, orain bozkatera pasako gea, eta bakoitzak bozka dezala iruditzen zaiona. Bueno, orduan, lehenengo proposamena bozkatuko dugu aurrena, aldeko botoak. Visesana, bai, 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 bai. Bai, bai, bai. Vale. Vale, aho batez. Eta bigarrena, dala ondareena, zerrendarena, aldeko botoak, kontrakoak, bale, ba, bigarrena gehiengoz eta lehenengoa aho batez onartzen da. Bale, seigarren puntua pasako gea? Ez, bosgarrenea barkatu. 2018/18 kreditu gehigarrien modalitatean egindako kreditu aldaketaren espedienteari buruzko 2374 alkatetzaren dekretuaren jakinarazpena. Kasu hontan da, 2018an egin izan genuen azkeneko kreditu aldaketa. Da gehigarri modalitatekoa, kasu hontan da alkatearen eskumenekoa, bere 5% erabiliz, eta ez dugu bozkatu behar, bakarrik jakinarazi zaio plenoari. Kasu hontan, inbertsioa izan zen 19.889,23 eurokoa, eta ogasun batzordean zehaztu izan genituen, gastuak, zeintzuk zian, zian lau bat, gastu, eta azaltzeia pixkat informazioan, edo banatu izan ditugun informazioaren barruan. Listo. Bale, seigarren puntua. Alkatetzaren dekretu hauen berri ematea. 2018ko abenduaren 31koak, 2359 zenbakitik 2384 bitarten, eta 2019ko urtarrilaren batetik 31 bitartean, batetik 172ra. Ez dakit zeozer komentatzeko daukazuen. Ez? Bueno, ba aurrera orduan. Zazpigarren puntua. Bizitzak erdigunera, 2019ko martxoaren 8ko greba feministaren aldeko mozioa. Bueno, eta adierazpenak horrela esaten du. Iaz, lehenengo aldiz, Euskal Herriko mugimendu feministak emakumeen lan etenaldi partziala deitu zuen martxoaren 8rako. Indarkeria matxistak eta desberdintasun molde ugarik eragiten dituzten desorekei aurre egiteko. Emakumeok planto, nosotras paramos lelopean, emakumeak zapaltzen dituen sistema kapitalista, patriarkala eta arrazista salatu zen. Euskal Herriko emakume askok bat egin zuten greba dei horrekin eta mugarritzat jo zen borroka eta aldarrikapen feministek bisibilizazio handiago lortu ondoren Euskal Herrian. Aurten Euskal Herriko mugimendu feministak eragile sindikal, politiko eta sozialekin batera 24 orduko greba deia egin du. Greba 5 ardatzetan antolatzen da: zaintza, enplegua, pentsionistak, ikasleak eta kontsumoa. Greba feminista guztion bizitzan eragiten duten esparruetan kokatzen da: soldatapeko zein doako lanetan, kontsumo ereduan, sexualitatean, arrazakerian eta abar. Horregatik, grebaren bitartez, ardura kolektibotik abiatuta bizitza sostengatzeko itun sozial berri bat eskatzen dio euskal jendarteari, berdintasun erreala eta eraginkorra bermatuko duten politika publikoak burutuz. Iaz bezala aurten ere, zaintza erdigunean kokatzen da. Zaintzaren berrantolaketa soziala politika publikoen zeharkako ardatza izan behar dela aldarrikatuz. Aurrekari horiek aintzat hartuta, Tolosako Udalak erabaki hauek hartzen ditu. Udala, mugimendu feministak deitutako grebara atxikitzea eta erakundea osatzen dugun emakumezko hautetsi eta langileei greba egin ahal izateko erraztasunak ematea. Baliabide material eta instituzional guztia jartzea, Tolosan antolatzen diren elkarretaratze eta jardueren berri emateko. Udaletxeko balkoian bandera feminista jartzea emakumeen grebaren aldeko ikur gisa. Bere eskumenen alorrean laguntzea baliabideak eta zerbitzu publikoak garatu eta finkatu daitezen eta zaintzen arloan erantzunkidetasun sozialerako komunitateko estrategien artikulazioa sustatu dadin. Jarraitzea sentsibilizazio eta trebakuntza programa garatzen, zaintzan eta etxeko lanetan gizonen erantzunkidetasun sustatzeko eta erabakitzeko guneak emakumeekin partekatzeko. Jarraitzea udal politikan, programa eta proiektuetan genero ikuspegia zeharkakotasunez txertatzeko estrategia garatzen. Tolosako jabetza eskolaren bitartez balioen transmisioan azpimarratzea, kultura aldaketak sustatzeko berdintasunezko gizartea lortzeko eta emakumeen banakako eta taldeko jabetzea. Zeharkakotasunez sartzea sorburu, kultura eta erlijio desberdinetako emakume migratzaileen multzoak duen kalteberatasunaren irizpidea eta begirada, non eta udalaren genero berdintasunaren politika eta sentsibilizazio eta formazio programa guztietan. Azkenik, herritarrei dei egiten die modu aktiboan parte har dezaten martxoaren 8an emakumeen nazioarteko eguna dela eta antolatu eta deituko diren ekitaldi eta ekintzetan. Bueno, arratsalde on guztioi. Adostutako puntuekin, erabat ados gaude Alderdi Sozialistatik, eta soilik animatu emakume guztiei egingo diren ekintzetan eta nola ez greban parte hartzea, ez, gizartearen kontzientziazioa eta berdintasunezko gizartearen helburua lortzeko, pauso bat eman dezagun denon artean. Mila esker. Bai, Gabon, hemen irakurri den bezala aurtengoan ere martxoak 8aren, aldarrikapen eguna iristear dago, eta iazko uholdearen ostean aurtengoan ere berau errepikatzea espero dugu. Askotan esan izan dut, osoko bilkuratan eta baita ere bestelako foroetan zoritxarrezko egunak izaten diarra horrela aldarrikatu beharrekoak, horrek adierazi nahi duelako ez dagoela benetako berdintasun bat eta borroka bat badagoela egiteko. Aurtengoan gehituko dut, azken hilabetetan entzun izaten dian diskurtsoak, beldurgarriak ere badirela, garai hauetan, gaindituta beharko lituzketen, diskurtso batzuk berriro ere entzuten ari garelako, gure ustez, errezegi, ez? Alegia, garai batean agian esatera ausartzen ez ziren hainbat, kontzeptu ere berriro ere entzuten ari gara hainbat, eragile politiko eta bestelakoen aldetik. Beraz, adierazi nahi dudana da, hemen behintzat, indarra adierazi behar degula, benetan demokrazian sinisten dugunak berdintasunean sinisten degula, ez dagoela demokraziarik berdintasunik ez baldin badago bi generoen artean, ezinbestean, eta guk horrelako gizarte bat irudikatu nahi degula. Eta bakarrik, adierazi baita ere, hemen aipatu diran guztiez aparte, iritsiko diala beste hainbat lekutatik, baina Tolosaldeko Asanblada Feministak eta bai, Asanblada Feministak hainbat ekitaldi antolatu dituztela, 24 ordu dianez gauerdiko 12tatik edo 00 ordutatikan hurrengo 12ak arte hainbat ekitaldi egongo diala, ez bakarrik Tolosan, baita ere Tolosaldeko hainbat herrietan, eta parte hartzera, animatu nahiko nituzke emakume guztiak eta solidaridadearen erakusle izatea gizonezkoak. Eskerrik asko. Bai, ohikoa denez Tolosako udalak martxoaren 8an, ingurumarian, osatu du bere egitaraua. Egitaraua, jakina da, batzordean, zehatu da, web orrian dago, bihartik aurrera uste dut sareetan egongo dala. Uste dut egitarau oso interesgarria dela, eta uste dut, ez dut egitarau guztia irakurriko, baino, bereziki, nere ustez aipatuko nuke zerbait aukeratzekotan, martxoaren 16an larunbatean atxaldeko 7tan Aranburun, bakean dagoena bakean utzi, banakako, bakarrizketak Mirari Martiarena eta Idoia Torregarairen eskutik. Martxoaren 8ko adierazpen, instituzionala onartzen dugun honetan uste dut derrigorrezkoa dela, Onintza ere aipatu du, aipatzea, iazko grebaren arrakasta eta munduko mugimendu, feministaren olatua. Foru Aldundiaren eskutik Tolosan izan dugu feminismoa lau puntu, zero kongresua, bertan 512 pertsonak parte hartu dute. Bertan aipatu nuen gaur egungo politika publikoen agendan berdintasun politikak derrigorrezkoak direla, hori gaur egunean inork ez duela zalantzan jartzen, eta gizartearen garapena ez dela ulertzen parekidetasunaren eskutik gertatzen ez bada. Dagoeneko konturatu gerela herriko antolaketa eta zerbitzuetan genero ikuspuntuak zeharkakotasunez landu behar direla, eta politika publikoak ahalegin berezia egin behar dutela emakumeok eskubide osoa dugun herritarrak izaki, gure egoera eta beharrak kontutan hartzeko, eta horrek baduela gainera bere eragina emakumeon eguneroko errealitatean. Kongresua bera uste dut oso inportantea izan zela, ikasteko aukera eman zuelako eta baita ere ikusteko oraindikan asko dugula ikasteko. Kongresu horretan zentralitatea hartu zuten gai diferenteak, zaintzak, ekonomiak, indarkeriak, hainbat ideia plazaratu ziren, nik bi apuntatu ditun, ez nun aukera ponente guztiak entzuteko, baina badakit ponentziak bialtzekotan direla. Baina nik bi apuntatuko nituzke, gaur apuntatu ditut gaur honera ekartzeko, bata da politika ekonomikoak ez direla neutralak eta genero isuriak dituztela, eta bestea izua erabiltzen dela erraminta bezala emakumeon espazio publikoak mugatzeko. Feminismoak izandako ibilbidea handia eta inportantea izan dela evidentziatu zuen baita ere kongresuak, pizgarria dela oraindikan ere, bizitzen ari garen gizarte aktibazio honen une honetara iristeko, olatua hartzea inportantea dela, berdintasun erreala gauzatuko duten aldaketak eragiteko eta horretan inportantea dela baita ere politika publikoak bidelagun izatea. Bozketara pasako gineke, Antton. Bale, aldeko botuak. Bale, aho batez. Zortzigarren puntua. Mozioa, Sahara Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 43. urteurrena. Irakurriko duzu? Bueno, hau, barkatu. Tolosaldea Saharakin elkarteak aurkezturiko mozioa izango litzake eta hala dio. Sahara Errepublika Arabar Demokratikoa, Arabiar Demokratikoa, aldarrikatu zeneko 43. urtehurrenean Tolosaldea Sahararekin elkarteak Tolosaldeko udalbatzei ondoko mozioa aurkezten die hurrengo ohiko plenoan eztabaidatu, bozkatu eta onartu dezaten. Udalbatza honek ondoko adierazi eta eskatzen du. Bat, Mendebaldeko Saharako lurralde okupatuetan etengabe gertatzen diren manifestazio eskubideen zanpaketa, atxiloketak, torturak eta tratu txarrak, bortxaketak, desagerketak deportazioak eta orokorrean giza eskubideen aurkako erasoen salaketa irmo eta erabateko gaitzespena adierazten du. Bi, Mendebaldeko Saharako erreferendumaren Nazio Batuen Erakundearen misioa, MINURSO, giza eskubideen arloko eskuduntzak izan dezan eskatzen du. Nazio Batuen erakundeek munduan zehar hedaturik dauzkan misioen artean giza eskubideen arloa baztertzen duen misio bakarra izateari utzi diezaion. Hiru, sahararrei eta pertsona orori dagokigun mugimendu askatasuna errespetatu eta Mendebaldeko Saharako biztanleak zatitzen duen 2600 kilometro luze den lotsaren harresia eraistea eskatzen du. Lau, Mendebaldeko Saharako baliabide naturalen legez kanpoko ustiatzeari uko egitea eta zehazki Saharar arrantza bankuetan arrantza egiteko Europar Batasuneko eta Marokoko Estatuaren arteko ituna etetea eskatzen du. Bost, Europar Batasuneko gainontzeko estatuekin batera, Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoaren autodeterminaziorako eta independentziarako eskubidea aitortzea eta nazioarteko zuzenbidean jasotako jurisprudentzian oinarrituz Mendebaldeko Saharako kolonizazio prozesua amaitzea eskatzen du. Sei, Espainiar Estatuko diputatuen kongresuak ebatzitakoa behingoz betetzea eta gerran aurkitzen diren estatuei, Marokoko kasua, armak saltzeari debekatzen duen ebazpena betetzea, hau da, bere legedia betetzea eskatzen du. Eta azkenik zazpi, Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zeneko 43. urtemugarekin bat etorriz, 2019ko otsailaren 27an, Mendebaldeko Saharako bandera zuen udaletxean zintzilikatzea adostea. Adietasunez, Tolosaldea Sahararekin elkartea. Ez tarriakin haula. Ez, uste dut urtero behin eta berriro errepikatzen den egoera dala, eta urtero udaletxe honek eta udalbatza honek berresten duen eta babesa ematen dion mozioa dala Sahara herriari, ez? Ez hemen bakarrik,. Urtero Tolosako herriak eta Tolosaldeak haur saharar ezberdinak jasotzen ditugu udaran oporrak bakean egitasmoaren bidez, eta urtero berresten gea, ez? Izan dadila azkeneko urtea haur hauek hona etortzen diala, ba, mediku eta halako lehen mailako beharrak dituztelako, ez? Eta izan dadila hemendikan ahal bezain pronto, etorri daitezela, etortzeko eskubidea dutelako eta ez oinarrizko, gabezia dituztelako nun eta beraien errefuxiatu kanpalekuetan, ez? Orduan, gure aldetik behintzat urtero errepikatzen dugu, urtero gure babesa eskaintzen dugu, urtero, baina urtero 43 urte pasa dira, uste dugu asko diala, urte gehiegi diala, eta nik bai aipatu nahiko nuke, edo bai aipatu nahiko genuke, iruditzen zaigula importantea dala hainbeste urte pasatzen dian haidian hontan, Tolosarrei, Tolosaldeko eskolei ere eskaera bat egitea, ez? Eta egoera hau alda dadin, lehenik eta behin importantea da belaunaldi gazteena jakitun izatea zer gertatu zen, ez? Zer gertatu zen, zer suposatu zuen martxa berdeak, zer suposatu zuen Marokok, bueno, Espainiaren deskolonizazio prozesu horretan nola, abandonaturik utzi zuen herri bat dan gaur egun Saharar herrialdea. Eta uste dugu bai, pertsonek eta tolosarrok dugula erantzukizun bat etxean, belaunaldi gaztenei, gure seme-alabei, esplikatzen zer gertatu zan, ez? Zer gertatu zan atzo, 43 urte batzuntzako asko iruditu arren gizateriaren historian ez zelako ezer, eta zergatikan ume hauek oraindikan, etortzen diran hona, zergatikan 27an bandera hau egongo dan hemendikan zintzilika, ez dadian ahaztu, ez? Ze ahazten dan neurrian, injustizia hau, erreproduzituko da eta indartuko da, ez? Orduan, betikoa esan ez arren, uste dut, eta hemendikan eskaera ez dagoela soberan, bai eskolei eta bai familiei, dei egitea eta eskatzea etxean hitz egin dezaten, herri, honen historia eta herri honen eskubideak, galdu ez daitezen belaunaldi gaztenen artean, ez? Eta nola ez, gure elkartasuna, horren beste sufritzen ari den herri honi, desertuan galduak, hor, errefuxiatu kanpalekuetan dauden belaunaldi guzti hauei, zeinak itsasoari begira zegoen herri bat izan eta desertuan galduak dauden itsasoa zer dan jakin gabe, ezta? Hona etortzen dian gazte horiek hemen ezagutzen dute zer dan itsasoa, orduan begiak itxi tarteka eta imaginatu ze izango da hori, ez? Arrantzale herri bat nun eta desertuan desterratua egotea, ez? Orduan, gure elkartasuna eta dei hori, ez? Etxeetan eta ikastetxeetan esplikatu dezatela herri hau zer da eta horren bidez jaso izan dezala etorkizun hobeago bat. Bai, guk ere babestu egingo dugu adierazpena Tolosaldea Sahararekin, eskutik etorritakoa. Bide batez baita ere aprobetxatu nahi dut Tolosaldea Sahararekin, eskualde osoan egiten duen lana goraipatzeko, ze nik uste dut bai, guri, historia, zuk aipatzen zenuen historia eta memoria hori elkarte honen bitartez iristen zaigula herrira, bere jarduna egiteko behar beharrezkoa dute, laguntza instituzionala, udalen laguntza, baina baita ere, eta, karabana uste dut, hile honen hasieran atera zala, prentsaurrekoan ez nun, izaterik, ezin izan nun egon, baina, irakurri nun prentsaurrekoa bera, ze aipatzen zuten herritar askok eta askok, askon laguntza ere jasotzen dutela, ez? Beraz, guk ere, aldeko bozka emango diogu. Bale, aldeko botua. Aho batez onartzen da. 9. puntua. Mozioa, Tolosaldeko euskalgintzan gobernantza eredu berria, Tolosaldeko euskararen maila. Tolosaldeko herritar gehien gehienak euskalduna dira. Eskualdeko biztanleen 75% euskal hiztuna da, beste 10%ak ulertu behintzat egiten du, eta belaunaldi gazteenak unibertsalizazioaren mugan daude. Euskal Herriko zonalde euskaldunen artean jartzen gaitu horrek, eta hau, gure ustez, harrotasunez ez ezik, erantzunkizunez hartu behar da. Globalizazio garaiotan, hiztun komunitate txikiok ahalegin berezia egitea behartuta gaude eutsi ez ezik gure hizkuntzen etorkizuna bermatzeko. Geure egoeran, posible da Tolosaldean euskara harremanetarako, gozamenerako eta lanerako hizkuntza nagusi izatea. Erabateko unibertsalizazioa lortzeko urratsak ematea eta horrela, hizkuntzan indarberritze eta normalizazioan erreferente izatea benetako arnasgunea euskararentzat. Baina ausardiaz, koherentziaz eta eraginkortasunez jokatzea eskatzen digu horrek. Azken hamarkadetako lorpen izugarriak gutxietsi gabe. Euskalgintzaren ibilbidearen irakurketa kritikoa egitea, lan esparru partekatuak eraikitzea, jomugak adostea eta norabide berean jardunez herritarrei harrotasun eta erantzukizun hori transmititzea. Hori da dagokiguna. Sokamutur horri, non hari mutur asko txirikordatzen diren, heldu dio 2018an zehar gai horretan sakontzen aritu den Tolosaldeako euskararen mahaia sustatzeko lan mahaiak. Hemen elkartu dira euskalgintza instituzionalaren eta sozialaren sentsibilitateak eta lan ereduak, eta euskararen etorkizuna bermatu eta berau eskualdeko hizkuntza nagusia izatea helburu duen gobernantza eredu berritzaile eta erreferentziazkoa eraikitzeko urrats sendoak eman behar direla izan da ondorio nagusia. Euskalgintza instituzionalaren eta sozialaren arteko elkarlana, eskualde ikuspegia, estrategia eta helburu komunak, berdintasuna eta zeharkakotasuna, eta eraginkortasuna eta lidergo partekatua dira jorratu eta sakondu beharreko kontzeptuak. Guztiak xede honen zerbitzura. Tolosaldean euskara hizkuntza nagusia izateko estrategia berritzaile eta inklusiboa. Hitz gutxitan azaldutako gogoeta hori eta bere baitan hartzen dituen ekimenak, pasa den urrian eta abenduan egin ziren bi batzarretan xeheki aurkeztu zizkion aipatutako lan mahaiak eskualdean gauzatzen diren hizkuntza politika desberdinen eragileen ordezkaritza zabalari. Eta berretsiak izan ziren. Horregatik guztiagatik ordezkatzen dudan erakundearen izenean adierazten dut, bat, Tolosaldea eskualdeko Abaltzisketa, Aduna, Albistur, Alegi, Alkiza, Altzo, Amasabila, Abona, Amezketa, Anoeta, Asteasu, Baliarrain, Belauntza, Berastegi, Berrobi, Bidani Goiatz, Elduain, Gaztelu, Ernialde, Ibarra, Ikaztegieta, Irura, Larraul, Aburu, Txarama, Lizartza, Orendain, Oreja, Tolosa eta Zizurkil udalerrietan, horietako batean, batzuetan edo guztietan euskararen etorkizuna bermatzeko jarduerak sustatzeko, garatzeko edo babesteko etorkizuna dugula, legez ezarria edo eta batez ere geure desioz onartua. Bi, bat egiten dugula eskualde ikuspegiko hizkuntza plangintza diseinatu eta aintzineratzeko euskalgintza instituzionala eta sozialaren bilgunea, hau da, Tolosaldeko euskararen mahaia eratu eta indartzeko asmoarekin. Hiru, bat egiten dugula Tolosaldeako euskararen mahaiak izango dituen misio eta helburuekin. A, misioa. Tolosaldean euskara indarberritu eta bere erabilera normalizatzea, berdintasun eta aniztasun balioen oinarrietatik, benetan komunikazio eta kohesio hizkuntza nagusia izan dadin bere lur eremu osoan. B, helburu estrategikoak. Gobernantza eredu berri bat oinarri eta sostengu duen eragile instituzional, sozial eta kulturalen elkargune eta erabakigunea antolatzea. Eskualde mailako hizkuntza politika definitzea. Normalizazio erreala lortzeko baliabideak adostu eta abian jartzea. Gizarte esparru guztietako eragileekin elkarlana bermatzea, euskara beren eguneroko jardunean hizkuntza nagusia komuna izan dadin. Helburu estrategikoak. Bizikidetza eremu zabalean, generoa, aniztasuna, integrazioa, inklusio bidea egiteko diskurtsoa eta metodoa landu eta garatzea. Garapen sozioekonomikoarekin uztartzea. Bizitza soziokulturala euskaraz izan dadin ahalbidetzea. Lau, ordezkatzen dudan erakundea gertu dagoela Tolosaldeako Euskararen mahaiaren egikaritze prozesuan parte hartzeko eta lankidetza eredua honetan sakontzeko gure presentzia beharrezkoa den foro edo lan mahaietan parte hartuz, gure esperientzia edota hizkuntzaren normalizaziora bideratutako baliabide teknikoak egitasmoaren zerbitzura jarriz, edota hala badagokigu proiektu hau eta bere baitan adostutako ekimen zehatzak ekonomikoki sustengatuz. Bost, edonola ere, hartutako konpromiso hauek ez dutela murrizketarik edo kalterik eragin behar ordezkatzen dudan erakundearen autonomian eta egitekoan, eta konpromiso hau indartuko dela egitasmo bateratuak gauzatzen diren heinean, baliabideak optimizatzen diren heinean eta jarduera eraginkorragoa eta errentagarriagoa den heinean. Eta hau egiteko legezko gaitasun, bueno, eta gero izenpea eta zigilua. Cristian. Iñaki. Bueno, importantea da oso, Tolosaldeko euskara maila bai kualitatiboki eta kuantitatiboki. Kuantitatiboki, ekimen bateratu batean Tolosaldeko 26 herrik euskararen normalizazioan aurrera egiteko beste urrats bat egin nahi dutelako. Egia esan, azken 40 urtetan asko egin da, asko aurreratu dugu, bai herritarrak erakutsi duten inplikazioagatik, Bai gizarte eragileek erakutsi duten inplikazioagatik eta baita erakunde publikoen aldetik egon diren politika egokiengatik, izan bat edo izan beste gobernuan egon dena. Eta nik uste dut horren adibide da osoko bilkura hau. Nire lehengo osoko bilkuraren bazen jendea euskeraz egiteko gai ez zena. Gaur danak gara euskeraz egiteko gai. Orain dela 12 urte hola zan egoera. Beraz, ez da oso arrutira joan behar. Eta hor guztien borondatea egon da, eta horretan aurrera egin behar da. Bestetik, importantea da kualitatiboki. Beste maila batean sartzen gara euskararen normalizazioan. Ezin da momentu hontan ezin da planteatu euskararen normalizazioa aurrera egin behar dugu herri mailan bakarrik egin litekeen gauza dela. Gizartea asko aldatu da, harremanak gizarte artean askoz ez likideagoa dira, askoz ez harreman sare zabalagoa gertatzen dira, eta ezin da politikak eraginkorrak izan nahi badute, sare horiek kontutan izan behar dute. Eta Tolosaldea sare natural bada, sare natural horretan Tolosak gaina hiriburu izaera oso nabarmena du, igual nabarmenena, Hego Euskal Herrian behintzat, eta hori aprobetxatu behar da. Sare horiek aprobetxatu behar da, eta hizkuntza politika sare horien baitan ere planifikatu eta aurrera eraman behar da. Sinergia bilatu behar dira. Herri txikien daukaten indarguneak, Tolosak izan ditzakeen ahuleziak, biratu ditzake, eta alderantziz, Tolosak dituen indarguneak herri txikietan egon litezkeen ahuleziak bideratzen lagun ditzake, esaterako euskara zerbitzu gabeziak eta holako beste kontu batzuk, ez? Hori importantea da, eta importantea gobernantza eredu berri bat planteatzen delako. Planteatzen delako elkarlan aritzea, planteatzen direlako helburu estrategiko batzuen baitan eta balio batzuen baitan. Eta nik uste dut balio horiek aniztasuna, bizikidetza, integrazioa, eta hori importante direla, izango direla euskararen normalizazioan aurrera egin nahi badugu. Gure babesa agertzen diogu ekimen honi. Badakigu ez dela erraza izango, gauza berri guztiek abian jartzea ez da erraza. Are gehiago Tolosaldea beste momentu honetan beste eskualde mailako ekimen batzuk ere abian jartzen ari diren momentu berean, eta gauza asko aldi berean momentuan abian jartzea, komplikazioa sor ditzake. Baina, importantea da, lehen esan du bezala, kualitatiboki, kuantitatiboki, eta euskararen normalizazioa Tolosaldean aurrera pauso, nabarmenak eta importanteak egin nahi baditugu, garbi dago sinergiak, elkarlana eta honelako ekimenak behar beharrezkoak direla. Egia esan, erabat bat nator Iñakik zuk esandako guztiarekin, bakarrik argitu ekimen hau 2017ko martxoan hasi zela Galtzaundi Euskera taldearekin. Galtzaundi Euskera taldeak hausnarketa bat egin zuen eta lanketa potolo baten ondoren, hiru ildo zituen proiektu bat aurkeztu zuen. Bata da Galtzaundi Euskera taldea eskualdekoa bilakatzea, bigarrena zan gizarte aktibazioa eta sektoreen inplikazioa eta hirugarrena Tolosaldeako euskera maila sustatzea. Urte hartan bertan, ekainetik abendura, soziolinguistika klusterrak burutzen ari zen hizkuntza aktibaziorako ikerketan parte hartu zuen Galtzaundik. 2018ko apirilean izan genuen Tolosaldeako euskera mailaren lehenengo bilera, mahaia bultzatzeko konpromiso horrekin, nun Tolosak, lehenengo egunetik parte hartu duen. 2018ko apiriletik urriara, ja, etorkizuna eraikitzeko estrategia horretan sartzen da, Iñakik aipatzen zuen gobernantza berri horren eremuan, eta 2019garren urtea izango da guzti hori egituratzeko urtea, ez? Mahaian argitze aldera baita ere, zeintzuk parte hartzen dugun, daude eskualdeko euskera teknikariak, hezkuntzakoak baita ere, euskera elkarteak, udalak, komunikabideak, UEMA, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta baita ere eragile sozioekonomikoak. Bozketara pasako gara. Aldeko botuak, aho batez. Bale, eta azkenik 10. puntua, eskaerak eta galderak. Bai, kaixo. Arratsalde on, pixka bat honekin lotuta, bai, euskararen kontua. Korrikaren antolakuntzak eskaera bat inomen du, ez? Korrika Tolosatik, pasatzen danen, apirila nola, eta horren ingurun, ez, omen daude arazo batzuk, o Ez dut uste eskaera. arazo daudenik, baina gauza zehatza baldin bada hitz egingo dugu, Igor, plenoa amaitzen denean, inporta ez bazaizu, bai? Porque eskaera bakoitzak bana-banaka hasten baldin bagea plenoan, ez genuke inoiz bukatuko. Nahi duzuna, bai. Besteik? Bale. Besteik? Iñaki. Eske gaur, pasa duzuen azkeneko gobernu batzordearen akta batian badago puntu bat Tolosako udala atxikitzea Gas Natural Gipuzkoako Autokontratazio Zentralaren bitartez horniketzeko kontratuari. Bai. A ber, berriro esango dut. Tolosako udala atxikitzea gas naturala Gipuzkoako kontratazio zentralaren bitartez hornitzeko kontratuari, ez? Gobernu batzordeak baiezko eman dio, hemen badago esplikazioa, baina esplikazioa luze eta konplikatu samarra da, eta eske estimatuko genuke hau batzorderen batean, ez dakit ze batzordetan zehazmea dagokion pixka bat lasaiago eta detaile gehiagorekin esplikatzea, ze bueno, bada kezka batzuk o kontraesan batzuk ere sortu dizkigu, informazio besterik ez da, eta Ez dago problema. Bale, konforme. Besterik? Ez? Bai. Itxoin, mikrofonoa, bai. Arratsaldeon. Bueno, yo no voy a hablar del frontón, pero sí os voy a hablar del tema que tenemos pendiente. El otro día, no sé si leísteis cómo Villanueva, el amigo Villanueva se presenta al ayuntamiento por el PSOE, y entre las cosas que decía, un ayuntamiento euskaldun, progresista, feminista, tal, no le vi que dijera cumplir y hacer cumplir la ley y las normas. Seguramente Cristian le ha dicho, en el ayuntamiento de Tolosa eso de cumplir la ley y las normas, eso es para otro tema. Porque el ejemplo está que llevamos con la clínica años y años y años. Le disteis un año que cumplía en noviembre del 2016. Es cuando yo te dije a ti que no se estaba haciendo nada, tú me dijiste, sí, está haciendo algo. Pues no, porque en enero, el 30 de enero, es la clínica la que se dirige al ayuntamiento diciendo, oye, hemos podido hacer esto porque tenemos un proyecto y tal. O sea, no es el ayuntamiento. Cuando yo dije que no estaba haciendo nada, estaba diciendo la verdad. Entonces, estos dicen, no, vamos a hacer más obras y entonces haremos parte en 2019, el 2020 y el 2021. O sea, eso antiguamente, cuando yo era niño, en aquel correo se decía que era como el pito de un sereno, tocar el pito de un sereno, o sea, cachondeo. Y eso a mí, aunque no se ha votado a vosotros, pues me jode que al ayuntamiento se le tome como el pito de un sereno, que no tengan un respeto, que se haga lo que les haga los cojones a la clínica. Digáis vosotros lo que digáis, decreto de alcaldía, tras decreto de la alcaldía, el último estaba firmado por tío Lachi y por la secretaria, por Begoña, pero es igual. Tenían 6 meses, 6 meses que termina del 2 de mayo, no le tuvisteis en consideración eso que decían de llegar hasta el 2022, después de 40 años o 50 sin atenerse a la ley, y entonces vosotros no la aceptasteis, me parece bien, porque es un cachondeo, y entonces le disteis 6 meses de plazo para cumplir. 6 meses que decían el 11 de noviembre. Creo que han pasado casi 4 meses y estamos igual. No han hecho nada, no hay ningún informe del ayuntamiento que diga que han hecho lo que tenían que hacer y seguimos igual. Pero en eso también le incoáis un expediente que dice por si en algún aspecto estas dilaciones que tienen infringen la ley sobre el tema de seguridad y de ecológica. Pero si los que estáis incumpliendo la ley sois vosotros, ¿cómo le vais a sancionar a la clínica por incumplir una ley que los primeros en incumplirla sois vosotros, dejando que esta clínica funcione sin licencia de actividad? Porque todas las veces que le decís, 25 asuntos le pedíais en la última cosa. Muchos temas de ellos se refieren a la evacuación. Es decir, que si un día esta clínica se hubiera pegado fuego, hubiera muerto gente que no tiene las condiciones de evacuación que tiene que tener. No sé qué habrán hecho ahora o si no habrán hecho. Y a mí lo que me extraña es que todos vosotros y yo y la gente toda que conocemos, no os importe nada que un día os obliguen a llevar a vuestro hijo o a vuestro abuelo y os da igual que salga eso, ¿no? Eso es lo que verdaderamente no entiendo. Pero bueno, tampoco vamos a entender, como el otro día la traumatóloga aquella te dijo a tío Lach que el señor este de la clínica era un demonio. Yo, como no creo <laughs> ni en Dios ni en demonios, pues no entiendo, pero igual hay alguna cosa demoníaca aquí sombreando. Pero lo que sí es cierto es que tenéis esa clínica que no ha cumplido el plazo de 6 meses, ha pasado 4 meses de 6, que ya es pasar tiempo, y todavía no habéis hecho un informe y no sabéis si le vais a incoar en el expediente, si le vais a sancionar o no. Yo lo que sí lo que pienso de verdad, y si alguien quiere apostar algo conmigo, es que cuando terminéis el expediente de esa clínica que lleva 40 años incumpliendo la ley, y vosotros también la incumplís con ellos, pues claro, le vais a imponer una sanción, y a vosotros también os vais, el ayuntamiento se puede imponer sanciones a sí mismo, porque claro, lleváis incumpliendo, permitiéndoles a ellos, estáis incumpliendo esa ley vosotros mismos. Entonces, el tema está aquí, si después de ese expediente, ya que no sé si podéis sancionarle, cuando no os sancionéis a vosotros, es saber si le vais a felicitar, porque después de 40 años, pues se hagan eso. Y entonces, luego, y lo terrible de este tema, una crítica tiene su peligro, es que sabes que nos obligan a todos a ir allí, a todos los de Osakidetza, todo este ayuntamiento, nos obligáis a ir allí, porque nadie, ni unos ni otros, habéis dicho ni pamplona, ni queréis decirlo, ni queréis decirlo. Y eso es extraño, una fuerza como EH Bildu, yo el otro día, que esté tolerando que a mí un día me pase cualquier accidente en esa clínica y no haya dicho ni pamplona. Lo que sí es cierto yo es que si pasara cualquier cosa, no se tardaría ni 30 segundos en echaros la culpa a unos o vosotros, el ayuntamiento a la clínica fiscalía, el otro tal. Eso es lo que pasa en todos los sitios. Yo pasé 15 días antes de que se cayera el puente de Nápoles. En el puente de Nápoles también allí luego anduvieron, que si el arquitecto, que si el ayuntamiento, que si la comunidad, claro, había muertos, hubo un desastre. Seguramente se planteaban igual que vosotros, ¿cómo vamos a cerrar la autopista? Pues ahora ya está cerrada, se ha caído, no pasa nada, pero hubo muertos. Aquí el tema también es, ¿hay que cerrar la clínica? Pues sí, hay que cerrarla parcialmente, hay que quedar. Y una cosa muy buena a los amigos de EH Bildu, el otro día Manuela Carmena decía que muchas veces, aunque se pierdan unos votos, hay que hacer lo que se piensa que se debe hacer. Y entonces yo lo que te pregunto es, ¿hasta cuándo sigue el cachondeo? ¿Hasta cuándo vas a dejar que se rían del ayuntamiento de la clínica? Porque ha pasado 4 meses y no hay ningún informe. Bueno, yo no me quiero extender. Me gustaría contestarle un poquito. Sí han empezado las obras, sí han mejorado, sí existe un plan de evacuación, sí en un momento determinado hubo un conato de incendio, se hizo el protocolo, se activó un protocolo hace unos años, no pasó nada, no teníamos las puertas de seguridad completas, pero se evacuó a la zona correcta, no hubo mayores problemas. No me quiero meter en ese tema porque también es verdad que a usted ya le he visto por la clínica, no creo que le hayan atendido mal el personal y como no va por ese tema, no, ni estoy aquí. Pero usted que es técnica, arquitecta o no. Pues los técnicos y arquitectos no. Es el ayuntamiento que tiene un departamento de obras y el arquitecto es el Vale, perdóname, déjale, vale. A la clínica y hacer un informe. Que ya te hemos oído. Sí. No, le digo que han empezado las obras, que hubo un conato de incendio, eso luego, le digo. Eso. El 12 de noviembre y el arquitecto tenía que haber hecho un informe que no lo ha hecho. Que no. Encima no vengamos aquí a defender al infame. No defiendo nada, no defiendo nada. Digo, puntualizo en ese sentido, ¿vale? Yo vengo por otra cuestión y es que como ya estuvimos hace un mes, mi preocupación, yo soy enfermera, vengo como representante del comité de empresa, como estuve antes, soy trabajadora y por lo tanto soy también usuaria de la clínica. Y a mí lo que sí me preocupa es la calidad asistencial. De lo demás, ustedes son los entendidos. Pero la calidad asistencial también es otra de las cosas que nos debe preocupar a todos, a vosotros los políticos y a nosotros, trabajadores y usuarios. Y hace unos días que hubo una presentación, bueno, hace unos días no, exactamente aproximadamente un mes, hubo una presentación de la Fundación, hubo una presentación previa al topic, que ya sé que la alcaldesa ahí estuvo, pero nosotros lo tuvimos esa presentación unos días antes en la clínica y nuestro director médico nos dijo que nosotros éramos dentro de la OSI como los mejores evaluados. en esas evaluaciones que hace la OSI. A mí, o sea, me dejó estupefacta, porque estar los mejores evaluados cuando nosotros también tenemos unas cargas de trabajo igual que el resto de la sanidad, y es que no es que crea que la sanidad va mejor en general que nosotros, la sanidad, por desgracia, va en peores condiciones todo, vamos de capa caída. Si el nivel de mejora de una sociedad se tuviera en cuenta por las necesidades que no se tienen de utilizar los servicios usuarios, pues teniendo en cuenta que nosotros cada vez necesitamos más, ser más usuarios o tener más relación con los servicios sanitarios, es que no vamos muy bien. Pero esos servicios que van con más carga de trabajo, resulta que empeoran en los centros de atención. ¿Y nosotros cómo podemos mejorar como clínica? ¿Cómo podemos ser mejores cuando nuestras cargas de trabajo también existen? Pues claro, hemos estado pensando y claro, igual nos valoran en términos de eficiencia y eficacia, de rapidez de respuesta. Nosotros no tenemos esas listas de espera, ya lo hemos comentado, pero no tenemos la lista de espera porque hay un mayor número de pacientes que tienen que mirar el médico, un mayor número de pacientes que tiene que atender el personal de enfermería y unas cargas de trabajo que se reparten. Si el celador no da abasto, ya lo hará la enfermera, el auxiliar o el médico, ya tirarán de ellos. Existen unos celadores que tienen unas horas excedentes de más en bastantes, cuando normalmente no se deben meter horas extras, hay un tope, sin embargo ellos se exceden. En general, cuando se piden hacer pruebas, se hacen con rapidez. Cuando hay una carga de trabajo en un centro de atención primaria, pues igual resulta que para que te atiendan a ti o te den los resultados, igual tardas 6 días. En la clínica vas, te lo dan enseguida, te dan la respuesta, la primera cita la hacen rápida, pero lo hacen rápida a costa de eso, de tener que ver el médico un mayor número, de que los médicos que igual no tenemos. Hemos contratado, si es verdad que cuando estuvimos hace un mes no teníamos hematólogo, ahora volvemos a tenerlo, pero no da abasto. Si no lo hace él, el trabajo lo hará el de medicina interna. Entonces, ¿cómo va a visualizar nadie que existe una carga de trabajo que no se llega o que hay una precariedad en la atención? De ninguna manera, porque la persona que va, el usuario, si yo voy, me atiende, me dan respuesta a mis necesidades, pues evidentemente estamos contentos y felices. Que no haya lista de espera en una clínica por intervenciones cuando tenemos 5 quirófanos, de los cuales medianamente para grandes eso solo hay 3 y los otros 2 pequeños, y a las mañanas solo hay 2 anestesistas, pues imaginaros, porque los 5 quirófanos se ponen en marcha, ¿eh? Pues yo creo que tenéis que mirar un poco, es decir, tenemos que mirar todos que evidentemente ahí hay una sobrecarga de trabajo que en algún momento la resolverán, pero la resolverán a costa de empeorar en otros lados. ¿Por qué? Pues porque esta clínica sin el concierto no existiría. Es verdad que no invirtió en su momento y que ahora le toca invertir y que tiene un proyecto fantástico y que igual puede crear unas estructuras estupendas, pero que un hospital comarcal no solo son las estructuras, son el personal. Seguimos estando el personal en precario. Cuando estábamos peleándonos por un convenio, ya os dijimos que la resolución de ese convenio no iba a mejorar. O sea, mejoraría mucho nuestra calidad, pero no era todo lo que pedíamos. Pedimos que se nos valore, porque después de estar resolviendo y sacando las castañas del fuego, de muchos fuegos que no son reales, resulta que a nosotros nuestra experiencia no es valorada. Seguimos sin tener valorada la experiencia. Y yo soy enfermera igual que es la enfermera de Osakidetza del hospital universitario. No tendremos trabajo en Osakidetza, porque evidentemente somos una clínica privada. Ya nos lo han dicho por activa, por pasiva. Pero que os recuerdo que seguimos haciendo un trabajo público. Y Y recibimos el concierto por eso, ¿eh? O sea, creo que ya es hora de que se modifiquen algunas condiciones de las que no tenemos. Y yo, cuando digo yo, me refiero al comité de empresa, seguimos viendo que las ISOs que se pasan, los protocolos que se pasan son papel mojado, se lo pasa la gente por el forro cuando se necesita ser eficaces. Cuando se necesita sacar, da igual que seas tú, que sea el otro y que sea el de la moto el que lo solvente. No tenemos nada más que un otorrino, pero hay contratados tres. Claro, te dirán, tenemos tres otorrinos, claro, evidente, pero hay que ver en qué condiciones están. Dos que hacen peonadas, trabajan por la tarde y por las mañanas están en Osakidetza. La otorrino que teníamos se ha ido de vacaciones y lo resuelve llevando al paciente desde la clínica. Si tiene que verlo, lo verá el otorrino, pero lo verá pidiendo una ambulancia y llevándolo a Velate. Y a lo mejor, pues, eso es un recurso, porque la ambulancia también es un coste, es un recurso que, bueno, pues es una sustitución muy buena, ¿eh? Depende de que tenga la pasta, pero que os recuerdo que la pasta que se gasta es la pasta pública. Y bueno, pues nada, solo que espero que apoyéis un poco el hecho, aunque no seamos todo lo bueno que debamos ser, perfectos no somos. Estamos intentando como profesionales sacar adelante el trabajo, ese trabajo público, y creo que nos merecemos que por lo menos nos lo valoren y no con palabritas. Nada más. Gracias. Jesús Mari, no me acordaba de tu nombre, me salía el apellido Jesús Mari. Te contesto, la semana pasada se hizo una inspección, o sea, el técnico municipal hizo una inspección de las obras que ya se están realizando, porque efectivamente ya hay algunas obras realizadas, es verdad que no han terminado, pero casi la mayoría de las obras planteadas pues ya están, todavía faltan cosas, pero parece que por fin vamos a poder dar, vamos a tener una clínica con una licencia de actividad legalizada en breve tiempo. Tampoco te voy a decir cuánto, pero bueno, como sueles venir, ya estaremos en comunicación y pero sí, sí. Lo que pasa que no, sí. Sí. Y en 4 meses no habéis sido capaces de ir a la clínica. No, sí, no, eso no es verdad. Sí, vale. Bueno, escúchame, Jesús Mari, no es verdad que en 4 meses no hemos estado. Estamos muy pendiente del tema de la clínica, muy pendiente. Tanto a nivel, y cuando Begoña, y no está Begoña ahora, yo ahora no me atrevo a decirte más, pero vienes cuando quieras y lo comentamos, pero que creo, porque es un empeño que tenías tú, y yo creo que en todas las reuniones que ha habido con este tema, lo has sacado el tema de la licencia de actividad, creo que te alegrará saber que de alguna manera lo vamos a solventar. Es verdad que hay algunos temas, lo comentaremos con la secretaria. Pero, y otra cosa también te quiero decir, Jesús Mari, que yo creo que todo el mundo puede hacer las valoraciones que quiera, pero has dicho una frase que no me acuerdo muy bien cómo es, pero era algo como que no nos importa lo que pase. Bueno, eso no es verdad, sí, es una completa barbaridad. Te lo digo así como tú me lo dices, yo te lo contesto. O sea, no es así, ¿eh? Eso por una... No, o sea, 50 años os preocupa muchísimo solamente que sois un poquito lentos, Sí, ¿no? bien, bien. O sea, después de 50 años, o sea, encima no. Yo 50 años voy a hacer este año, 50 años voy a hacer ya. Pero sí. Y en esta legislatura hemos dado... No es verdad, Jesús Mari, en esta legislatura hemos dado muchos pasos con el tema de la clínica, muchos pasos. Si no, esas obras ni estarían realizadas ni la licencia de actividad se podría legalizar. Bueno, y no voy a seguir, baina lo podemos valorar cuando tú quieras. Está todo en el expediente, está todo en el expediente. ¿En qué año se ha hecho cada cosa? Las reclamaciones, ya lo sé, por eso te lo digo, Jesús Mari. Jesús Mari, está todo en el expediente. ¿Qué se ha hecho? ¿En cuántas legislaturas? ¿En qué años? ¿Cómo, quién, cómo se han hecho las reclamaciones? Y desde luego... Bien. Yo creo, Jesús Mari, que te alegrará saber que las obras se están haciendo y que en poco tiempo vamos a poder tener la licencia de actividad legalizada. No. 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 No es una tomadura de pelo, es... Hay muchos decretos tuyos diciendo es un año, 6 meses, tal, igual que el anterior alcalde y el anterior. No. Y otros que no hicieron Porque las obras se están realizando, no están terminadas, es verdad, pero se van a terminar ya, en muy breve tiempo. Bueno, y con respecto a la representante del comité de empresa, yo lo he repetido muchas veces, que si de algo nos preocupa es la calidad del servicio que se da y que reclamamos un día sí otro también la misma calidad que en otras comarcas. Pero ya en cuanto a cómo está organizado el servicio, eso yo ahora mismo no te podría contestar. De todas maneras, he tomado nota de todo lo que nos has comentado. Bueno, eta mila esker denai etortzeagatik, eta hurrengo bat arte. Tarte hau Tolosako Udalak babestu du.